Material bitxia da koltana, kolumbita eta tantalitaren aleaziotik eratorritakoa. Elektronikaren industrian asko erabiltzen da kondentsadoreak egiteko. Sakelako telefonoetan, ordenagailu eramangarrietan eta bideokontsoletan egon ohi da batik bat. Transbordadore espazialetan eta misiletan ere erabiltzen da. Izan ere, koltana eramale aparta da. Kobrea baino 80 aldiz eramaleagoa. Temperatura altuak ere beste materialek baino hobeto jasatzen ditu eta gainera ez da erdoiltzen. Afrikan daude munduko koltan erreserben 180. Gehienak Kongoko ekialdean. Kongoko koltan meategietan 20.000 meatzari baino gehiagok dihardu, gehienak bertako aurrak direlarik. Izan ere, aur haien gorputz txikiak errazago mugitzen dira meategi barruko bide estuetatik. Nokia, Ericsson, Siemens, Sony eta beste multinazional batzuk ara begira jarri dira. Azken boladan, koltana urritu eginda, sakelako telefonoen eskaera biderkatu egindelako. Japoniako Sonyk PlayStationaren bigarren bertsioaren kaleratzea atzeratu egin behar izan zuen, koltan falta zela eta. Horrela ba, goseak, gerrak eta diruak bat egin dute. Goseak lan bila jartzen du gizakia, bizirik irauteko asmoz. Hori da, garatzeke dauden lurraldeetako biztanleek ordaintzen duten prezioa, gu eroso bizi gaitezen. Zuk uste duzu hori egia dela? Ez dakit, baina interneten badago. Ez dakit ba, gaur egun interneten edonork edo zer eskegitzen du. Bai, hori hala da, baina gobernuz kanpoko erakunde baten orrialdea da. Beraz, gobernuek, enpresek, erosleek... Zer erosle? Erosleak gu gara gu. Zaitez urrutira joan. Hau mundua, hau. Horantzizan duzu egia, hau da mundua, hau.